Gasteizko bihotzean, Matxete plazan, belatxikien bi-abia lokalizatu dituzte txepetxa elkartekoek. Bata San Bizente Elizako dorrean, eta bestea San Miguel Elizako teiatupean. Horra hor bi belatxiki abia zaintzen. Azken bizilekua da Gasteizko aldezarra, beste inon ez daude Euskadin. Duela urte batzuk, gazti honek eremu handiagoan kumatzen zuen, baina azken 20 urte hauetan gainbehera ikaragarria eduki du espeziak, eta gaur gaurkoz soilik Gasteizen daude individuo ugaltzaileak. Gasteizko beste leku ezagun batean, Portaloian, beste abia bat topatu dute txepetxa elkartekoek. 21 abia zenbatu dituzte Arabako hiriburuan, bakarrak Euskal Autonomia Erkidegoan. Neurriak hartzea premiazkoa dela uste du Asaitz Unanuek. Interesgarria litzateke katalogazio bat eukitzea espezie honek, galtzeko zorian dagoela edo gutxienez zaurgarria dela adierazteko. Eta horrela, kudeaketa planak egiteko espezie honen gainean. Desagertu ez dadin, lehen neurria hartu du udalak, zenbaketa egin.